La parte delantera de la pantalla. Antzerkiak badu deserosotasun puntu bat, edo izan behar da hain batean, baina ez da postura bat. Importantena uste dela zintzoa izaitea. Gurekin. Ez bagira zintzoak eta kritikoak gurekin, ezin gira izan zintzoak eta kritikoak jendearekin. Bah oui, mais lui il me donne les numéros, moi je sais ce que c'est. Ah vache, Lui il me dit ça c'est mon 8, ok, ça c'est mon téléphone. Hori da, begiratzeko idatzia dena. Bai, noski hori Ez zenbakia. Baina nire eguna nola hasten da? Iristen naiz, deskargatzen dut furgoneta, begiratzen dut espazioa, ikusten dugu, arazoa izango du, hori, hau, nola kudeatuko, eta gero, gauzak aurrera arazi. Nire helburua da beti ordulariarekin jogastea. Esatea, behar dugu demora irabazi, aktoreak ukan dezaten demora bat deskantsatzeko, demora bat beraien gauzetaz arduratzeko, ez iristeko hola astoratuak, zen gero bukaeran, nik ezin dut ezer egin. Behin emanaldia hasten dela, horien esku da. Ez naiz, beraz, kudeatzen dut, segitzen naiz hor? Hola, pixkat izkinean, kudeatzen. Ongitzen zergatik. Zenta zuen artean, bazen, erreakzionatzen zenuten gehiago. Eta hori badenean antzerkia bada. Bakoitzak egiten duenean bere gauza, ongi da, baina profesionala da. Ezakit nola izan izan dute. Beldurak edo mamuak edo badira asko ekoizpen honetan eta guztietan, baina bat beldur da decepzionatzea, ekipoa, publikoa, beldur da ez asmatzea, beldurtzen da naiz askotan nire inseguridadeak gehiegi ikustea, zen inseguridadez betea naiz denak bezala. Baina nireak sobera aurrean ezartzen baitut, orduan naiz disponible ekiporen inseguridadeak kudeatzeko. Eta baitugu hainitz. Eta orduan erraiteko, tranquil, iritsiko gira, naiz eta nik ez dakidan iritsiko naizen. Sorkuntzan hori dut beti arazoa. Zoi etxeri hor, eta ingo du gortik. Bai. A ber. Esei da. Da estoa egiteko. Pixka bat ere, agan izanen bezala eta orai badoa, esaldi batek bestea ekartzen duela. Hor ere bada. Esaiatzeko egiteko da. Hola, sobera indarrik gabe. Denok ikasi dugu hori. Niretzat nahizu antzerkia, filosofia eta demokrazia momentu berean eta leku berean asmatzen dira. Grezian, haintzinako Grezian. Eta uste dut ez dela kasualitatea. Beti lotua ziren garaian, egiten zen antzerkia, eta ondotik egiten zen filosofia, justu ondotik. Festa. Eta hori egiten bai zen, posibile zen, egitea demokrazia hori. Bozkatzea eta ulertzea hobekiago gure etorkizuna eta erabaki batzuk hartzea. Antzerkia ez da erraiteko hau gaizki da, hau ongi da. Ez naiz apaiza, ez naiz gazetaria, ez naiz politikoa.
antzerkilariak gira. Orduan, guk erakuste ditugu gauzak, ez dakit nogal, molde hauskorrean, ez gira seguro gure buruaz. Igual hortik da, nire rola antzerkilari bezala eta kontatzea airearen zaporea. Ez du zentzurik, hau da antzerkiak posible dio hitzari bere lekua eman. Hots, lotu pentsaera eta bihotza. Zure gorputzak beste indar bat egingo du. Kasik ez duzu unkitzerik. Pixka bat hemen, baina doia, bakrik lagoa laitaz. Vale. Pizka txikitu? Ez. Pixkat ezkerretara. Bale. Ez, beste ezkerra, hori da. Ja. Hori ez, bai, hortik, bai, oso ondo. Erantzuteko galderari zer da zuzendari bat eta zer ekartzen dit, nire erantzun zintzoena izango zen ez dakit. Ez dut idearik ere ez. Zer behar da zuzendaria izaiteko, ez dakit zuzendaria izaiteko molde asko dago, errango dut nik zer behar dudan, nik behar dut ekipoa piztu. Eta azken finean besterik ez.